Irakurketa digitalaren kluba Donostiako liburutegien sarean garatzen den jarduera bada. 11-12 urteko haurrei zuzenduta dago eta hilean behin etortzen dira irakurketa eta sormena lantzera. Horretarako bakoitzari tablet bat ematen zaio. Gidariak izan dira Fernando Morillo eta Naiara Ibar, eta aurten bigarren aldiz egin dugu jarduera hau. Irakurketa digitala eta paperezko irakurketa dudarik gabe dira aliatuak, ze azken batien irakurketa digitalak eskaintzen duena da aukera gehiago zegoena aprobetxatu, ze gaina hori polita da ikusten dena ere aurrengan nola ez dan aurrekoa ahazten edo zapusten, osatzen dute aurrekoa, beraiek jauituta daude, mobilekin edo zer gauza irakurri eta informazioa topatu eta bideoak eta audioak eta irudi etengabeak eta irakurketa digitalak erraztu egiten du bideo hori eta ematen du aukera istorio eder bat beste kolore batzuetan jartzeko. Gazteak animatzeko edo harrapatzeko ahalegin horretan, azken batien zerbait mundu berri bat da, orduan da etengabeko esperimentua. Gaur egun edozein tabletak edo ematen duena da, irakurtzen nahi direla, berehala topatu informazio gehigarria. Pasarte bat ikusi eta bideoak sortu horren inguruan. Istorio bera etengabeko zentzumen guztiak erabilita. Baina azken batien, hau da ederrena, ez dago modu bat edo bi edo hiru, hemen ditugu, iaia gu txikitan ez genitun, hainbat eta hainbat gozoki berri. Jarduera honen helburuak irakurketa sustatzea, sormena lantzea, gero umek ere teknologia berriak kulturarekin lotzea, eta bestaldetikan, gu liburuzaino pixkat trebatzea eta ikustea zer aldegun egin euskarri hauekin liburutegietan. Helburuak neurri handi batean bete dira, umeak irakurri dute, sortu dituzte bideoak, historioak, gainera oso pozik etorri dira eta baloratzen dute oso ondo, baina ikusi dugu ere bai, batez be jundan urtean, zeintzu ziren jardueraren mugak edo arazoak. Oso tentatzailea da beraientzat aritzea jokoetan, sare sozialetan, eta igual ez dute batzutan ez dute egiten proposatutakoa, beste gauza batzuk, baizik. Eta gero ere onartu behar da, helburuak ez dira bakarrik gure helburuak, umeen helburuak ere kontuan hartu behar ditugu eta beraien nahiak. Beraiek etortzen dira ona nahita, ez datozte behartuta, hau ez da eskola, eta nahi dute ere bai, jolastu, lagunen artean egon, orduan ikusi behar dugu alde batetik gure helburuak, baina bestetik beraien nahiak eta helburuak ere kontuan hartu behar ditugu, eta orduan alderdi ludiko hori ere ezinbestekoa da.